Ni 1960an jaio nintzen hemen Elorriagan. Elorriaga da herri txiki bat, oso gertu dago Gasteiztik, kilometro batera. Hogeita bi etxe herrian zeuden. Guk ikusten genuen Gasteiz, hori, hiria bezala, ez herria. Beste mundu bat zen guretzat. Hasi nintzen ezagutzen hiria, hasi nintzenean ikasten Gasteizen. Eta hori izan zen, sortxe edo bederatzi urtekin. Juten nintzen oinez, ikastetxera. Ikastetxea Eskolapios lehen zegoen, iaia erdian, Gasteiz erdian, 2 kilometro gutxi gora bera. Ni jaio nintzekoneko Elorriaga, nahitarekin alderatuta askoz ezberdinagoa da, noski. Urte asko pasa baitira geroztikan. Baina ni daukadan oroitzapen zaharrenetarikoa da, hori, Elorriaga indikan herri baten hortasuna zeukala. Uniretzako Gasteiz zegoen, herridik atera, gero distantzia pixat eta gero hirira sartzen ginen. Baina, oso oroitzapen politia ditu herrian baita ere, ze hori, niri usten ziaten herridikan aske. Horren ni mugitu nire nintzen, bai herritikan edo herri albotikan edo etxean baita ere, ez neukan arazorikan mugitzeko eta nire guraso baita ere tranquil zeuden etxean, ze batzakiten nintzela ez irira joango, ez beste inora, ez ezer. Orduan, zentzu hortan, egia da oso haurtzaro politia eduki nuela. Ni eita, betidanik kontatu dira zu Elorriagan, hori, zuzten dukala hemen kuadrilla, eta hemen ibiltzen zinetela herrikoekin eta guzti, eta nik hori adibidez ez dut bizi izan, ni beti goratzen zara txikian nintzenean, zuri itxoiten izun etxera etortzeko, futbolean jokatzeko, baina eske bestela ez zegoen nire iniko inor, itziar, nire iniko zela, baina, Hori pena izan da, eske beste denbora tokatu zoizue. Guk egoten ginenean, hemen txikitan izan ginenean, 5 gutxienez izan ginen, eta ordu, 4 mutiletan eska bat, bakarrik, eta kanpoan geuden denbora osoa. Ara, zuere kasuan, itxiar, zu... Eta bi gehiago, beste bi gehiago eta kitxo. Baina beste ikastetxe batera joaten ziren. Erdoan, iaia ez duzu egin komunitateko harremanak, ez da? Gasteiztarrentzat gu ginen kanpokoak, herrikoak. Beraientzako hemengo barazkiak saltzeko. Baina, zu uste duzu ni, ez naizela Elorriagakoa, baizik eta sentitzen naizela Gasteizarrago? Elorriagakoa baino? Ez. Bueno. Hori badakizu. Hala esan duzu. Gauza bade, ni Elorriagakoa sentitzen eta sentituko naiz beti. Zu bai, baina... Zure kasuan, zalantzat ditut. Zu badakizu Elorriagan bizi zarela, baina Gasteizen jaio zinen. Bai, baina haurtzaro dana hemen eman duzu. Ni jaio nintzen, eze horretan. Hori naiz eta nahi eta nahi ez, nabaritzen da. Gasteizeko entzako, uste hibrio antzeko ginela, porque ez ginen Gasteiztarrak, hortaz baita gu arduratzen ginen, zen betianik esan eta Elorriago naizela, baina gero herriko entzako baita ere, beste herriko batzuekin komentatzen genuen, eta esaten zeuden Elorriaga ez dela herria, Elorriaga Gasteizala. Orduan, nik bizi izan dut betianik, kontxeatu egin gaituzela tarteko zerbait. Baina hori bai, niri galdetuko bat zenik, nizan nuke Elorriagakoa nintzela, eta hori indikan defendatzen dut, Elorriagakoa nintzela. Claro, zuentzat lehen zure gazte denporatan kilometro batera zegoen hiria, orain 300 metrora dago. 300 metrora, bai. Osea, hau Gasteiz da. Bai. Claro, etortzen bada Gasteiz, hiria, eta orain zer, kenduko digute lurrak eta hori, eta orduan, claro, naiz eta ja bagenekien industria eta hori izaten zela irtera bat, baina guretzat mehatxu baten bezala sentitzen genuen hori. Horrelako irakinak etorriko dira ona, eta herria orain zer gertatuko da, ez hori oso agresiboa da. Ikusten duzue, hiria etortzen da asko saltuago, eta Elorriaga eta Arkaute utzi digute hemen potzu batean.
Ez dut esango ez mehatxua ez abantaia ez ere, baina igual gustoko ez nuen zerbait izan zen, batez ere, orain hemen nire eskubitara daukagun begirista hau, gu etxeko lehiotik behiratzen genuenean, batez ere, sukaldeko lehiotik behiratzen genuenean, guk mendiak ikusten genituen. Eta goratzen naiz, 8, 9, 10 urte nituela, zirela ja, salburuako etxebizitzak eraikitzen. Goratzen segun baten, fijatu nintzela, zen muzko begibizta zegoen, eta bapaten etxetzarra hau ikusi nuen. Eta orduan niretzako izan zen hori ez da txikitan neukana. Eta orain horra zinintzen igartzen ja, Gasteizen sartzen ari ginela. Gaur egun, hiriaren parte zarete? Bai, ni onartu dut. Sentitzen nahi ja Gasteizen gaudela, baina ni hemengoa naiz. Autobus geltoki honetan, Josu, dago muga, ez? Zuentzat muga psikologikoa. Gure kasuan ere da Aruntza Elorriaga, muga bai. Eta bestaldera, Gasteiz. Bai, kasu honetan bai. Ez justo dago mugan. Hor errotonda hori, hor zegoen gure benetako muga. Ni naturalki ateratzen zait, muga horiek jartzea. Gero ja, legia behitzen oso, plano administratioak behitzen badituztu, ez dago hainbesteko mugarik, eta autobus urbanoa Elorriatik igaratzen ez den arte, netzako herria izango da. Eta kartelak entzen diguten arte, behintzat herria izaten jarraituko du. Zezu, Josu, okerrezpanago, saiatu zinen ahalegin egintzen nuen emaztearekin zentruan bizitzeko, ez? Bueno, hasieran bai, egon ginen begiratzen, etxe bizitzak, bilatzen. Zeren ez geneukan ziur terrenoa edo hori. Gero lortu genuen paperak eta hori ondo egitea eta lortu genuen. Baina, bai... Eta zentruan ikusi zenuen hori etzegoela zuretzat eginda? Nien nuen nahi, ez que nuen nahi. Ez ateratzen zinen lehiora eta ez mekagoen zoz. 10 metrora edo 20 metrora ez hormaren bat. Gogoratzen naiz gainera pisu batean, Abendaño kalean. Eta ez Dios, eta hemen, ez. Niria da, pues bueno, lan egiteko. Lagunekin egoteko, baina nire etxea ez da. Hiriaren eta herriaren arteko erritmoak guztiz ezberdinak dira? Ezberdinak dira, bai. Lasaitasuna eta hori nabaritzen da. Begiramen, hau da hiria. Zarata hori ezin duzu kendu. I love my father and I love him well. I hope to see him someday soon. I love my father and I love him well. Ni ustez, Elorriagako identitatea mantendu egingo da beti ere bertako biztanleek mantentzen duten bitartean. Nire aita bertan, hemen bizitzen jarraitzen duen bitartean, identitate hori daukan norbait egongo da, eta herrien badaude beste pertsonatok gala sentitzen direla, eta gazteok, Elorriagan garen gazteok, nahiz eta gutxi izan, nire ustez baita ere identitate hori mantentzen dugu. Eta ni behintzat bizi naizen bitartean, eta hemendikan bizi naizen bitartean, beti esango ni Elorriago naizela. Osek, ustez, oraindik ez da hilko. Identitate hori mantendu behar da, eta gainera interesgarria da bai hiriaren txat, nire ikuspuntutik, identitate hori respetatu behar da, hori da historia, ez bakarrik ez hemengo historia, ez hori ezin da galdu. Ni horrela ikusten dut, joder, kaben soz, agian igual, kentzen badigute Elizako dorrea, me kaben soz. Kentzen didazu iotza. Horrela sentitu. Ara, zuek agian hori ez dakit, horrelako sendimendua pentsatzen dute, ze? Oker zabiltza. Bai, niretako Elorriaga da, Elorriaga ikusi dudan bezala, eta ez dut nahi aldatzen, nahiz, eta ikusi dudan hori etxe bizitza berriak egin dira eta holan, ni Elorriaga orain ikusten den bezala maite dut, eta hala ikusten jarraitu nahiko nuke etorkizunean baita ere.
love my father and I love him well. I hope to see him someday soon.